Bai izan ere gaur egun bada, gizartean nahiko drama, langabezia tasa gorantza, giroa nora darama. Horretan igual aditua da, Jose Lorrieta Lastana, lanik gehiena zetorrenean jubilatu egin zana. Baina ez dakit ibiliko zan, garaizarretan hain libre, alde gineban eta sentidu libre edota celebre. Zeuk ezagutu ahalko zendun, diru apur bat ta ez pobre, keba gehienezuk hartu dozu, descafeinado de sobre. Sindikatuak behaspaldian, eidabiz galdu antzera, igual iraian lap eta elak antolatzen dabe greba. Gero urrian komisionezek, azaroan UGT bera, apur bat koordinatzea, asko eskatzea ote da. Seguruenik horixe asko kartuko eban iraintzat, koordinatzea egia esan, jakin behar du bakoitzak. Bera horregonda besteek txalo, jodabeta hartu aintzat, berak zeo zer esan nahi eban, ta ez dau txalo jo behintzat. Nik lan askorik ez dut egiten, horixe dut meritua, alperra jaio nintzan mundura, hori ez da delitua, sekula ere ez doda sartu, Jose palata pikua, nigatik tranquil eizue, greba indefinitua. Zaiegonaz ni ezete zendun, historiala aterako, garbi esan dau ni alperranaz, ez daukat meritu pranko, ez piku eta ez pala hartu, eta 11 alako, hau kandidato ederrez alda, sindikatu baterako. Benetan Xabi sindikatuak, hortxe jodozu zuk gogor, aitortzen dizut nire burua, ez dodala ikusten hor. Politikan bai Barzenasekin, jorratzeko hainbat alor, ez dut ezautzen lana eginda, aberaztu danik inor. Hor ez baina igual politikan bai, esan duta ez alperrik, baina nik zugan ez dut ikusten horretarako liderrik. Pepen badago arkaitz benetan, eredu ederrik, ezetz gastatu 5.000 euro, konfetietan bakarrik. Abertzalea izanaz beti, ta pentsatzen dut zertako, sufrimendua baino ez dakar, hori aitortu beharko. En cambio Pepen egongo nintzan,
de puta madre eta bapo, bertzolari bat beharrei dabe, euren mitinetarako. Orain ikusi nezake dena, baietz, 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 bizarrak kendu, fuera nikia, eta joan ara trajez. Imaginatu aurkezle gisa, Anamato edo ACBez, esango zuen el bersolari, Don Pedrito Estibaye. Arrazoi dozu, Claro. Xabi, gu Pepen, ez algengok ez hobeto. Karton hotela hartuko gendun, bertso afariak egiteko. Zeuretzat ere postu eder bat, Xabi badeukot perfecto. Itzultzaile bat beharko dugu, nire bertsoak itzultzeko. Bueno, tratua pentsatu daigun, ez pentsatu gabe ados. Guretzat biak izango dira, izan Pepe edo izan Dios. Eta kantuan egingo dugu, dana ez tarrita bihotz, ta tesorero izango gara, Barzenasi bertso saio. Nik neuk itxura ederra deukot, bai begiratu xuabe, kamiseta hau igual aldatu, egin beharko neuke alan be, baina nik Pepen enkajetan dut. Arrazoi bat neure alde, maior oreja baldin badeukie, maior nariz behar dabe. Konteko zuet, pasaixuet, eta pasaixu horretan dagoz bi personaje. Eta personaje horretan emingo dut zuet. Hau zubertatu jakon Bilboko andra bateri. Andra hau, ibiltzan egiten kursillo bat ikastaro bat, ba horrek horrotz luzeokaz puntu egiteko, bai kaltzetinik eta bai medik egiteko lango kursillo bat, ezta? Eta horrotzak eratu zuten lango botzan dibeten. Eta andra hau bizi da, esan dutxun, eta jote esan kursua egiten indotxure. Joan etorri egiteuen metroan. Egun baten, etxantza datorrela, joan zan indotxuko andenera, metroko andenera, eta nitxoten dauela metroari ikusi zuen gizon sospetxoso bat. Eta koño, ez esan buelta emoten bururi, horrek hau inguen, horrek beste inguen, da burue behun, bero, gizon horren buruz. Horango baten dator metroa, sartzen da metroan, jarriten da aurkibeten, eta non paratinekon ondoan gizon sospetxosoa. Arranken do metroak, eta horango baten momentu raro bat. Sartzean daue eskue bere boltzola, eta karteria falta. Oino. Atatzen da horroz bat, imit-dotzo gizonari horrotza zaitzatan, sartzen dutzolan inderkadite la cartera. Eta gizona, oiga, la cartera. Gizon hau ikusi dut, nik alako moduz, ta kartera kendu deust, gogoz bere erruz. Baina armatutenago, ta ibil zaite kontuz, edo egingo dotzut el punto y la cruz. Edo egingo dotzut el punto y la cruz. Tranquil ninjoan, ta hauxe da letxea, horrelako amona
zoroa gertzea, horratza hartu dauta, zaietzean jartzea, gaur astuen aljatzu pastilla hartzea. Gaur astuen aljatzu pastilla hartzea. Ez hau ez taltzeimerran lehenengo sintoma, aizu neure kartera ekar eizu ona. Zeizulo egin dotzudaz parkatu gizona, ez da neure errua baizik Parkinsona. Ez da neure errua baizik Parkinsona. Geltokian egoan lapurren bat edo, eta Andrea jarri da zorota bero. Azkunak esaten dau gerral navajero, baina horrelakorik eneban espero. Baina horrelakorik eneban espero. Zu orduan etzagoz hain ez dutalarri, azkuna aipatzeko hemen barragarri. Emon neure kartera esan deutzut zarri, ta neurea espadozu zeurea ekarri. Ta neurea espadozu zeurea ekarri. Leurotan gertatutako pasadizutsu bat labur-laburra kontatuta. Hor uda partean, horri biliziren orgoian, bedarra biten, alde batetik, bere segadoraz, paratarteko txomin, eta areri laguntzen goitikoko German. Eta, ez dakit, bero handiago alako zergaitik olako baten, segadore horrek, pot egin nuen. Eta Germanet dinotzo, ze pasada bat txomin ba? Ito inda, dinzo, ito hemen goian, hanpeko errekan izan baliz. Arkaitz, izango zara txomin, segadora eta guzti, eta Xabi bere laguntzaile German, eta momentu horretan, pot egiten den momentuetan, Xabi hasi, ia zer pasadan. Segagaz hasi zara, astiro pausoka, mosteko hor lurretik hasi oidan soka, plinplon ta apurtu da, zenolako bronka, ezendun arrimauko taketaren kontra. Ezendun arrimauko taketaren kontra. Ez dakit egoera da nahiko larria, estil markakoa zan ta barria. Ez dakit honek deukon gasoil egarria, edo eta jodauen zure mugarria. Edo eta jodauen zure mugarria. Klaro ez dakienak bazterra dau jotzen, ta errua ondokoai gero bota ozen. Nik erraz moztu oidot eta zuzen, antzinako kodainak ez dira itotzen. Antzinako kodainak ez dira itotzen. Gezur galanta hori ezin zeinke uka, aspaldian ezabiz German makurtuta. Sega beti zeunkonzuk txarto pikatuta, dagoz erdoildu eta nahiko kamustuta. Dagoz erdoildu eta nahiko kamustuta.
Harrapatu nozu ta bazterdanak naztu, ondokoana ikustea eiatzu ba astu, bai ontan inorbe ez da aberastu, barriz hasiko data zertarako moztu. Barriz hasiko data zertarako moztu. Aulen zegan ibilten, zan nahiko ondradu, iruko dainakada eta zazpitragu. Hemen inortxo ere German ez dauzalbu, gasoilean merke baina ardotan karu. Gasoilean merke baina ardotan karu.